Hau argi neukan, ez? Nahi nuela, hasieratik jendeak aukera eukitze zala diskoa osorik entzuteko, ez? Inongo kantu aurrerapenik eskaini gabe. Eta bestalde uste dut, pixkate, sarek eta eskatzen dizuten velozidade horretan eta sobreesposizio horrekin, pixkat musikari zerbait oztu kentzen diogula, ez? Arima pixkatu ez dakit nola esan. Eta iruditzen zitzaidan, lehilura edo faszinatzeko botere hori mantendu behar dela alde neinean, ez? Eta orduan, batean ez ustean, 10 kantu berri eskaintzea, ez? Eta, batez ere, holako isilune luze baten ondoren, uste dut eduki duela bere efektua eta lortu dugula egin batean, jendeak ez, lehilura hori eukitzeko aukera ematea edo. Sekulako harrera izaten ari dela, dagoeneko, ez? Eta harrituta eta eskertuta benetan, hor sortu den komunidade horrek nola jarraitzen duen hor, kantuen zain, ez? Azkenean kantuen botere horrek hor jarraitzen duela, nahiz eta velozidade eta anabasa honetan, zarata, inguratzen gaituen zarata honetan, saiatu naiz halako aterpetxo soniko bat eskaintzen eta hori lortu badut, pozik. Soiltasunera, hori autoestetiko bat izan da, eta hor ere bai kontrara egin nahi izan dugu apur bat, ez? Gaur egun, grabatzeko modua dauzkazu eta geruzak gehitu eta 11.000 toma egiteko aukera daukazu, eta horrek baliabide asko ematen ditu, baina era berean ikuste sorkuntzaren gihar edo atentzioaren gihar hori ahuldu egiten duela nola baita. Bai, bat horrek nik uste transcendentziak entzen diola alde batetik, hasiera bat, ze bilaketa bat egon da hemen eta jarraitzen du izaten, sortzea, bilatzea da, eta uste dut hor bat horrekin, ez dut, hau da hasiera bat, nik prosatzen duan orain, ontxe bertan ez, lehen egon naiz lagun batekin izketan eta esaten zen ez, hau dela olako fluido moduko bat, ez? Eta hau da, momentuan atzatzen zuen argazki bat, eta, une honetan hause eskaintzen ditut. Gustatzen bat zaizu ondo, auskalo bihar zer egingo dudan, ez? Baina hasiera bat da, baina beste bat izan ziteke. Gauza bat uzten duzu edo lozorroan uzten duzu, beste zerbait sortzeko, ez? Hori argi neukan. Eta, behitu demora hartu du, ez? 4 urte pasa dira, jendeak asko uste zuten behar bada, ja prestukiko nuela, ez? Bada, nik ere atxeen hartu behar nukan, bidaiatzen egon naiz beste talde batzuen musikara hurbildu naiz beste toki batetik, ez? Beste taldeen ekoizpenak egin ditut, ahalik eta kontzertu gehien ikusi ditut, hori ere faltan botatzen nuen.